Azken astebetean, gutxienez, 6 irakasle erasotzaileren kasuak argitara atera dira Euskal Herrian. Jada, indarkeria matxista kasuei dagokienean, aspaldiko ikasturte okerrena izaten ari bazen ere, azken egunetan irakasleek egindako eraso matxista kasu guztiek argi uzten dute matxismoa arazo larria bihurtzen ari dela hezkuntzan. Horregatik, gaur, Gasteizko Letren Fakultate aurrean bildu gara aski dela esateko. Ez dugu eraso matxista bat gehiago onartuko eta irakasle erasotzaile guztiak hezkuntzatik berehala kanporatzea exijitzen dugu. Gorakada erreakzionarioaren testuinguruari lotuta, gizarte osoan zehar matxismoaren gorakada bizi dugu. Sare sozialetako pertsonaiek naiz eskuin muturreko alderdi politikoek bultzatuta, ideia naiz jarrera matxistak normalizatzen ari dira, eta hezkuntza ez dago tendentzia sozial horretatik salbu. Azken hilabeteetan, matxismoaren presentzia nabarmen igo da ikasgeletan, baina aste bakar batean 6 irakasle erasotzaile. Urgentziazkoa da egoera larri horrekin amaitzea. EHUko Letren Fakultateko irakasle batek ikasgelan iruzkin, jarrera eta eraso matxistak egin ditu urte luzez. Nafarroako kontserbatorioan euren ikasleak sexualizatzen zituzten, ukituak egin, eskolaz kanpo hurbilpenak egiten zituzten, edota jarrera matxistak zituzten 3 irakasle salatu genituen azaroan. Bada orain, 4. bat salatu berri dugu. Eunaten ere, jarrera eta iruzkin matxistak zituen irakasle erasotzailearen aurka borrokatu dugu. Eta askatasunan, beste ikastetxe batetik jada kanporatua izan zen irakasle erasotzailearen aurka ari gara borrokan. Bestetik, Txingudin, irakasle bat ikasle ohi bati eraso sexualak egiteagatik kondenatu dute. Eta Txindokin ere, jarrera eta iruzkin matxistak dituen irakasle baten berri izan dugu. Hori guztia gutxi ez, eta Leioako Zientzia eta Teknologia Fakultateko beste irakasle bati genero indarkeriaren aurkako protokoloa ireki diote, eta kurtso hasi zenetik izandako kasuak ere aipatu behar ditugu, Urretxindorrakoa esaterako. Aipatzekoa da, erasotuaren eta erasotzailearen artean dagoen botere harremana. Izan ere, egoera zaurgarrian aurkitzen gara irakasleen aurrean. Eta irakasle erasotzaileak egoera horretaz probesten dira inpunitate osoz erasoak egiteko. Eta gogor salatzekoa da baita ere, kasu horietan guztietan, zentroetako zuzendaritzek, dekanotzek, naiz hezkuntza delegaritzek eta hezkuntza sailak izandako arduragabekeria. Izan ere, irakasleek egindako erasoez jakitun zirelarik, erasoak eskutatzen eta erasoen aurrean antolatutako erantzunak izilarazten saiatu dira. Hori dela eta, irakasle erasotzaile guztiak berehalakoan kanporatzea exijitzen diegu. Hala eta guztiz ere, ez gara besoak gurutzatuta gelditu, eta tokian toki erasoen aurreko erantzun kolektiboa antolatzeari ekin diogu. Indarkeria matxistaren aurkako mezu irmoa helaraziz, erasotuei babesa adieraztearekin batera. Gainera, ikaslon antolakuntzaz naiz mobilizazioaz, irakasle erasotzaileak kanporatzea lortu dugu Letra Fakultatean edo Eunaten. Horregatik, prentsaurreko hau baliatu nahi dugu Euskal Herriko ikaslei mezu bat helarazteko. Aski da, ezin dugu egoera hau normalizatzen utzi. Eta normalizatzen ez usteko aukera nagusia ikasleok horren aurka borroka egitea da. Horregatik, greba egin eta mobilizatzea beharrezkoa dela uste dugu. Batetik, matxismoaren aurkako kontzientzia edatzeko eta bestetik irakasle erasotzaile guztiak hezkuntzatik kanporatzeko. Bide horretan, dei egiten diegu ikaslei erasoen aurka antolatzen jarraitzera, eta baita martxoaren 13ko ikasle greban parte hartzera ere. Irakasle erasotzaileak hezkuntzatik kanpora, hezkuntzan matxismoaren gorakadari aurre egin.